Ongi etorri Gamer Ontxira! Gamer Ontxiak Euskal Bideojoko zaleen elkarteak naiz irratiarentzat egindako irratsaioa. Eroso jarri, hartu agintea eta prestatu abiatzeko. Ongi etorri Gamer Ontxia irratsaiora. Hau 5. denboraldiko 13. atala da, 110. atala guztira, eta astero Twitchen gare, astelenean, zuzenean, atzaldeko 5:00. Orduen ostian, naiz irratian FM-an entzuteko aukera izango dozue gaueko 12:00, asteartetan, eta gero podcast bezala ikusi eta entzuteko aukera izango dozue ohiko plataformatan. Gamer Ontxia komunitateren berri eukitzeko, gamerontxia.eus webgunean sartu zeikie, edo bestela Gamer Ontxia taldea bilatu Telegramen. Nerekin die Damian Bainabeitia, ni naiz Damian Bainabeitia, baikatu. Igual hau, zuzenekoa danez, bai. Asteletako esperientzia extrakorporal. Astelengo gorrak, bai. Ez, gaure bereziki, gaure loin barri nago, así que olako asko egon leizke, gaztiak. Osea, nago Damian Bainabeitiakin, ni naiz, eta Aristo Driosola eta Lander Unzuetakin. Haupa, baina ikusi dituzue, entzun dituzue. Eta neukan burua beste leku baten, zen nahi neban komentatzea gaure ikusiko ditugunak, hasi aurretik, eta bat izango da The Games Awards hautagaien errepasotxo bat egingo dugu, ikusteko zuek aukeratu dituzuenak bien, edo aukeratzen ditugun, edo ez, badago eztabaidatxo bat. Eta gero PlayStation Portal eta bai PS5 eramangarri, olako bati buruzko aferanekin ibiliko ga. Eta, badago beste asunto bat, PlayStationekoa bereziki delikatua izan leikena. Eta, ez dakit, zerbait komentatzen edo zuen, ere patinazoak gain. Igual, albiste sakon hau eta lehenbailen egiten. Hasiko oso ondo. Albistea! Atal honetan, bideojokoen gaurkotasuna birpasatuko dugu. The Game Awards sariak aurten baita, badatoz, eta ja bosketa fasean dare. Abenduaren 12 arte, 2024ko bideojokorik onenak hautatzeko aukera izango dugu, kategoria eta maila desberdinetako hautagaia dauzkago, eta gure boska emateko aukera dago. 2024a urte opare izan da, azkenengo urteak ala izan die, eta goti edo urteko bideojokorik onenagaren hautagaitzan ez dago ezusteko handirik, The Games Awards-ekoen aldetik, Astrobot, Balatro, Black Myth Wukong, Final Fantasy VIIren Rebirth, eta Metaphor Refantasio ikusiko ditugu. Eta, ez baldin banago oker, baita Shadow of the Earth, ez? Hori da, bai. Hori da. Orduan, ustekabekoa da, Shadow of the Earth DLC bat da, ez? Esango dugu, aurten, Elden Ringek izan zituan eduki gehigarriak gehitu dituztela kategoria honetan, eta azkenean izango zen urteko joko nagusia bezala hautagai dagona. Ez dakit olako beste kasurik egondan lehenago, DLC bat egotia gotiko hautagaitzan? DLC-na ez, baina bai sartun dabe aurten arau hori DLC-ek eta aparte remake-ek eta remasterak sartzekoa, baina egize daik ez, Resident Evil 4 egon zela adibidez, remake dela orduen, ez dakitze puntutara ino eragitzen dutxon, beste triparik. Lander, bere garaian etzan egon The Witcherren espantzioa, Blood and Wine egon bat? Oker espana bien ez. Igual bai, Game of the Year ez, baina sarin baten sonatzik da zen. Bai, hori seguru bai ez. Vale, orduan, zue pintatze gatzue zorakeri bat hori sartzea, ero bukaran iristen ganian komentatuko dugu. Igual gero, ez? Hori da. Orduan, ja sartzen ganei baldin baduzue, The Game Awardseko boskaketen horri aldera, eta bertan ez gaziko azkenengo tik, baina bai hasiko atzetik aurrera. Ze, badakizuen bezala, badare kategoria batzu pixkat, ez dakit nola ditu, generikoagoak edo igual guretza zentzu gutxiago igual daukenak, ez? Azkenean badare batzu, eSporteko talderik onena, atleta onena, gero, creador de contenido, ero eduki sortzailea, streamerra, bai.
onena, eta gero baita, karo, streamer horri ikusten da zuzaren lekuan. Dara gauza batzuk ez dienak hain logikoa guretzat, nire ustez. Orduan, bueno, Bueno, betxet ezkarela horren adituek igual, ez da, zentsu horretan. Bueno, baina streamerrak hartzituzten streamerrak bideojokoekin lotutakoa dira? Seguro nago streamer batzu badaudela, bideojokoek edukirik ez dutena sortzen, eta milioika jende jarraitzen dituna. Hortaz, hemen ez luken kajerik eukiko pertsona horrek nik uste, bentsat. Baina, gero uste dut nire bai hori, ez? Justo eduki sortzaileen hain lotuta dago leku bakoitzari. Azkenean hau zentratuko dela asko komunitate anglosajoian, ez? Pero Io Juan danako bertatik, aipatzen dira. Bai, ikusi dut, justo Io Juan sartu da dela, baina esaten datena da, orokorrean, ez? Badare beste batzuk askoz gehiago streameatzen da bera, bideojokua gehiago jolasten da bera, inkluso hemen, ez? Ezagunagoa diela igual Io Juan baino, eta, justo Io Juan, eta esaten dut zergatik, ez? Zeintzu die kriterioak. Egun kidez osatuta dauen epaimai bada, orduan suposatzeot, urbilen jotzen dutxenari horrek autotuko dira, ez barik. Hori da, guretza pixka motza geratzen dela esaten dut, azkenean bost aukera ematen dute, izango bazien igual aukeratzeko, ez, berreunen artean, eta hor geratzea, takit, klasifikatorio bat, eta holako zerbait, bastakit, baina. Niretza bentzat, nik horrek ez ditut beteko. Ja, nik ez utzik uste ditut. Hortaz igual azten geha lehenengotik? Bai. Jokorik esperoenetako ere? Hori da, most anticipated game, ez? Damian. Gehien espero duzen jokua, The Elder Scrolls 6, ez dago, orduan beste bat aukeratu beharko dugu. Anuntziatuta daudenak. Bueno, anuntziatuta dago, The Elder Scrolls 6. Hori da. Faktiblea dira. Ja ez da itxaro, ez? Bai. Hori da, faktiblearen artean, dare The Stranding B, On the Beach, Ghost of Yotei, gero GTA 6, nola ez, Metroid Prime Lau, Beyond, eta, bueno, Monster Hunter Wilds. Eta, bueno, nik mendik, igual landerrek ez, hor Metroidi buruz zerbait esateko eukiko dau, ez dakit. Ero aritzeke The Stranding buruz, baina bestela nik uste GTA dela... Bai. Ez niretzat bakarri, baizik eta inguruan be bai gehien espero dan jokua. Argita garbi horrek irabaziko dugu bai. Aber, nik eustet argi GTA 6ak irabaziko dula. Nire kasuan nahiko empatatuta Death Stranding biakin, baina Death Stranding biakin bildurra ukat lehenengoan exitu berdina ez duela izango. GTAak beti ire beldur gehiago mati, beti dakit GTA gonak izaten diala, baina ez dakize puntutaraino ja GTA bat bihurtu bihurtuko duten jolas bat oso masen jolas bat. Igual gero oso hona da, baina ez dakit. Baina bai, garbi dago, GTA 6ak irabaziko dut, zera azken urteetan salduko dan jolasik, gehien salduko dan jolase da. Bai, eta gainera, formula kontinuista batekin, gehi gauzatxo batzu sartuta ez, funtzionango da. Espada behoin oso arraro egiten, oso ondo tengo jaku, eta salduko da. GTA bosten esaten ginoan, egun erdian berreskuratu zebala inbertsio guztia, nik uste dut gaur egun ondiokan eta importantiagoa dela GTA. GTA 6 indago inbertzioa aurrez salmentekin bakarri ja kubrituko duzu horrezki. Bai. Neba oso aurrera egingo dugu, ez? GTA geratzen da irabazle bezala, ez dakit Lander ez tozu komentatu, ezer? Metroiden kogo asko, baina egiz esan gitxi ikusi dugu, bai? GTA baino gitxi egon dino, eta hori GTA 6-ik baino urte bete jaso gendu lehen kontralerra, eta ordutiko nazta beste zer erakutsi. Baina Metroid Prime Lau, hori, ikusi duguneko oso txurona deko, baina gitxi erakutsi dabe, eta oso kontinuisti dabe, bai, ez da igual GTA-ari behori aldiako lasan, baina, bueno. Bai. Noiz ateratzen da Metroid. Zeinek irabaziko dabe, argita garbi. Ez da datarik, baina Prime Lau datorren urterako, GTA 6B datorren urte bukaerarako segurunik, ez bagoen beste atzerapenik edo, hortxe datuko zen. Hoxe esaten, urte bukarako izango ala, ze Metroid gutxi irakutsi da, así que... Ez, urte bukararako dauena bai ala bai esan da GTA da, Metroid ez dakigu 2025erako dau esan da, baina idari pez noiz. Baina seguramente bukarako izango da, ez? Ulertu nahet, ez dutela aterako trailer bakarra
eta igual beste txiki bat, eta ja atera. Arraroa izan Baina ez eleke uda aldera, adibidez, Metroid Dread, iraien urte bukara erantza dela esan leike, baina, igual ez GTA moduen, ez da, GTA bai izango da, saro, abendu bukaerarako hortik, horri bilkoa. Vale. Pasatzen dira borrogara? Adaptazio honena. Vale, hemen berdina, ez? Adaptazio honena azkenean neta kategoria bat oso interesgarria, azkenengo urtetan gainera kristonetako sentua hartzen da biena, eta hau da, filmeak edo, ez, animazioko pelikulak, seriak, eta hori danetik, ez? Egiten da biztena. Eta hemen badare, 5 kandidato, Arkane, alde batetik, Fallout, Knuckles, pentsatzen Arkane izango dela, bigarren denboradan oinarrituta bakarrik. Bai, Yakuza, Like a Dragon, eta Tomb Raider, The Legend of Lara Croft. Kasu honetan, azkenengo hau izango zen Tomb Raiderrekoa marrazki bizidunak, Knuckles eta Arkane animaziokoak, ez? Oia, marrazki bizidunak animazioa. Gero eta, ez, marra txikiagoa ero finagoa dago. Eta, gero, live actionero, ez, bizitza realeko aktoriekin eta hori, izango zen Yakuza eta Fallout. Ez dakit danak ikusi dituzuen, nire kasuan ez. Ez nire kasuan ez. Eta gero baita, esan. Ez, ni Fallout bakarrik ikusiet. Arkane pendiente haukat ikusteko, baina ez, ondik ez. Hori da. Gero, gertatzen dara, orokorrean puntuazioekin eta, da, Arkane adibidez ja, lehengo temporatik oso fuerte datorrela. Puntuaketan. Nere ustez, Arkaneak eramango dago. Nik Zantzare parik. Gana, justu utxe estrena dala. Ja. Zantzare parik. Horre asko etzen dugu, noiz estrena dizen jokuek edo alako, hautagaizek asko eragitzen dugu. Eta nahiko petatzen da biela ematen dau, publikoan artean, kestonetako balorazio ona dauzka. Eta adibidez Like a Dragoni buruz ez ditut entzun gauza oso onak. Ez nik ikusi nahan zorik eta... Nahiko txikil ditzu ginen orokorrien. Ez da txarra, ez ezer, baina ez da Yakuza bat. Lander da, jolasa bezala pixka zoroa edo serioa gola. Oso seritxo da, eta egizizan protagonista asko kestekie horren beste antzez jokuko baliokideikaz. Gero Knuckles be, itxura denez, ez da ondo jaso. Eta Tomb Raider, ez dakit, Tomb Raider buruz, ez dut ikusi ezer, egia esan. Nintzen esan iritsi txar batzuk, baina ez dakitze benetaz gana urten dan. Bai, eta gero Falloutena bai diek, kristonetako zela da, reviewak dauzka, oso nota ona, baina, gero, Arkainera iristia, eta Lolak daukan pixua, eta lehengo temporada jaukizeban boomakin, nire ustez bai, eramango dago. Eta bigarrena oso ondo dago, guri azkenengo atala garatzea ikusteko, baina oso ondo. Vale. Nik kasu honetan Fallout bakarrik garitzen bezala, eta ni Fallout emango notzake, Netzak kriston lan egin dabe, adaptazio bezala oso ona pentsatze jat. Naiz eta, kanona gora, kanona bera, ez? Badarin ez da bidatxo batzu, baina kristona da, nire ustez, ezer ez dakixen pertsona bat ikusten da Fallout eta esan da, ze dago, ze guapo, eta horre behazko esaten dago. Eta, arkain guztu jaten lehenengoa, baina igual Fallout deixau. Bai? Naiz eta animazioak kristona izan, bai. Nei Fallout guztazu zitzeiten, eta ondo dago, nik uste eta guetu intzezaketela. Eta Arkane, ez dut ikusten, eta Arkane ikusten detenean aurten, Arkane entzat izango ala nire botua. Arkane bigarrena esaten da. Bai, bigarrena ikusten dutene. Vale. Aber, pentsatzet Lander, lehengotik ez dela revoluzio batean gu Arkane, ez? Aldaketa batzu badauz, gora eta bera zerrukitzen da bengidoiek eta gero atal estetiko edo estiloan be aldaketaren bat edo beste bai badau, baina, bai, martxa barrine jarraitzen debela orokorrien, Vale. Bioien artean egongo da egoteotan. Beste irurak, eta seguramente, Arkane ateakoa. Publiko kanpuru bati bat. Zabaltzea parik. Bai. Hola, xe. Orduan, irabazle Arkane eta gero boskaketetan ni pixka disidente. Urrengo kategoria izango litzateke multiplayer honena, ez? Multijokalari honena. Eta hemen badare betiko klasiko batzuk. Call of Duty izango neban, ez? Black Ops 6, alde batetik. Tekken 8 bai, hor betikoa.
Eta gero, igual, sorpresa bat nire ustez, Helldivers 2, bere garaian, ez ginoan espero gauza bat, eta nola, mentzat hilabete batzutan nola hartu zeban erreinua, San joku motarako netzat esan triplea bat, eta eset, eta hartu zeban nire ustez, ez da gizela esan, eskenatokia oso fuerte, eta gero Warhammer Space Marine Big eukidau bastante bombo, bai. Ez dakize puntutan aino merezita, zila ez da entzuten asko, baina irten zanean nahiko, oso indala azte batzuk fuerte egon zan, eta gara huestotena ezagutzen Super Mario Party Jamboree, ez dakit Jamboree, osea, Super Mario Party badak izedan, baina Jamboree hau ez dakitan esango dozta zuzuk, ez? Lander, igual, gehiago ezagutzen dozula Nintendo mundua. Azte batzuk estren esan Switchien, Mario Party hau. Eta nik ez da jolastu, baina antzadan ez oso ondo dago, eta nahiko balorazioan lortu deuz, orduen, bueno, horreko hileik aukeraren bat edo beste, zariz lortzeko. Nork uste zuta iraziko gula, amen? Amen ez dagoen nik egitarri, A ber, netzat Black Ops 6 jendia gaitik, daukane kopuru gaitik, netzat da beste bat, FIFA sartzen mozu nun baiten, ero sartzen mozu GTA nun baiten, netzat da Call of Duty. Kane aurtengo antzadan ez nahiko ondo urten da, ezta? Orduen jenti posidabil, horregaz batera. Nire ustez Helldivers ego Warhammerrek iraziko, bietako. Bai, baina hori izutan ere munduan. Bestela ez da esaten zeinena eten iraztea. Nik uste Helldivers o Warhammerrek iraziko. Ez nahi, baina igual gumo ditzen ganez, ero entzuten dugun ambientetan, nik uste dagoela jende asko jolasten dena Black Ops, Call of Duty orokorrean. Baina importantea gogoraztea nahi. Nik uste Black Opsek asko dela. Gogoratu, gure bozkek 100% pagarri pixatzen dute. 190% prentzareko munduk tiator. Eta prentzako munduak ez dakitzen puntutaraino Call of Duty ze hori pixori... Vale, balako prentza espezial. Nik uste guztiz aldera etzen da bela Call of Duty alderantza. Bai. Osea, a ver, mejora... Ina justo dan prentza mundu ezagutut ez dizela Davide Txikisek esalakoak, hemen parte hartzen da benak dire... Horire, bai, baino. Erositxe hausen handi danak orduen argita garbi. Zeno da moten dute, Call of Duty. A ver, Call of Duty ondo da multiplayeran, nik uste hobetu dutela aurrekotik. Baina ez da munduko errevoluzio bat. Eta Helldivers, Warhammer, bai, atzean ez dauka estudio ondirik, baina Helldivers biak Sony dauka atzean. Ezanet, pixudu norbait dauka. Hortaz, ez dakit. Ni nire botoan ibili gabe nago, Helldivers bia emango nioke, zerbait berria indulako. Ez da krizon revoluzioara induna, baina zerbait ondo induna da. Call of Duty, sinistu nahiko nuke prentza hain ustelduta ez da gola. Baina, bueno, realitatea ero beste gauzat izaten da bai, askotan. Ikusiko dugu, hemen nire ustez hau revisitatu inbiako dugu, ikusteko, ez esan ginoan eta ez gertatu da. Kanera Helldiversek, oso ondo hasi zan, bere bilbide oso ondo hasi ban, baina gero horreki ban berakada nabarmen bat, kalitataldien... Montaña rusa bat izan da. Ondo hasi zan, gero Steamen pasotan reviewak izan zian Danetarik, bai. Negatibora pasazan, guztiz negatibora pasazan, pero komunitate berriz entzun zioten, aldaketa egin zituzten, eta berriz guztiz positibotara. Baina, bidea ez da arraza izan, baina nik usteet, zerbait... Galanda berakada nabarmena agonda, jokalariko puri. Niretzat, batoz beste gauza batzuk, formula hori igual ez da inerreza mantentzeko, beste joku batzutan bezala, eta... Zor komunitateen aldetik asko jokatzen binen, nire asko guzti datela, etxen bizan alako, misino erraldoi batzuk jentie bideratzeko base planeta eraso, seineri ez, eta bar. Eta hori oso txuloa esan, baina nik uste horrek danak jerra galdu da bela, Bai, pixka masa galtzen da zonean, utzi geratze jatzu eta ja. Baina, nire uste izan zan hori, sorpresa bezala oso pueste sartu da urten. Eta bere momentu eduki da. Pasatzen da horro. Bai. Eta hemen. Hemen sartzen ga kirol eta lasterketen, munduan, ez da gizagaitik banatzen daen kirola eta lasterketa, berez formula bat kirola da. Kirola, Justo aukeratu da ben jokue, bai, baina Mario Kart bat sartu mirrozu bertan, edo zelan dago, zia. Bai, hori da, esaten dut, Bai, erraro da.
Ez dakit. Bueno, kontua da, darela F bat 24, EA Sports FC, Football Club 25, NBA BK 25, eta gero dare Top Spin BK 25, dala tenisekoa, eta www.BK 24. Esango zala, lucha libre ero wrestlingeko jokoa. Eta nik, teniseko serie hau ez neban ezagutzen, egia esan. Bai, Top Speed... Nahiko zarra da berez, Hori Bai, mitiko da. Bai, egia da, kirol jokuetan, justo NBA Live eta Formula bat, igual, pixkatz egitzen nebala, baina beste guztiak naiz asko ibili. Eta, ez dakit, hemen nik enaban jakingo ze boskatu. Nik ez. Bezlan urtendan ez. Nik ez. Osea, publikoan botoan arabera, kantitateatik eSportsek irabaztia enituke harrituko, baina, kara, uneko 10 da. Prentza zera hakiko duen, ez dagoet idearik. Osea, hemen bai, ez dagoetela arrastorik zeukeratu zen. Ni galdera bat, urtero irabazten dago eSportsek? Ez ezagun. Ez que, osea, FIFAk, kontutan euki, gero igual, jokalari kopurua hemen eSportsena da masibua, baina igual estatu batuetan jendeak esaskibaloia gailentzen dago. Ja, haber hori ikusi erkoa, prentza nondik daun hartuta. Mundu anglosajoian hartuta, eta anglosajoi estatu batu erra, pues, NBA irabaztea logikoa litzake. Bai, nire ustez ikusiko dugu, ez? Futbola ero esaskibaloia izango da. Orokorren nahiko txarto urten dizela ikusten da bila. Joko honedanak, ez da golan bate gailen dudanik, edo igual F bat ez dakitze, beste danak orokorriean, nahiko eskastu. Bueno, F batek bere polemika izan zuen. Bai. Ara, ez kategoria hauetan jolas guztiariak superkontinuistak, ez dute kasino batzen, pues... Osea, joko iguala hartu eta berriro egin, eta aldatu lau gauza, eta listo. Bai, ez que hemen gaizki egitea, ero arazo bat eukitzia, ja, kriston problemia pentsatzen. Baina gero jendia oso fidela baitza, oso lehiala da. Ustez, futbol klub bati jendiak esan da joko honena da, nik ontara jolazten dut. Eta ja, hori ikusiko dugu. Eta igual exigentzia gutxiena jartzen duen publikoare bai, Bai, euneko egun. Ez que gainera ez dago... Baina horrek parte hartzen dabe alako boskaketetan ala. Ez nien da publiko bat oso kasuala, naiz eta asko jolastu, Ja. Baina igual da pixkat Call of Duty bezala, ez? Igual Call of Duty bezala pixkat. Zeleke, bai. A ber, ez da, baina... Eta hor jentzabe joatia erekin. Jende asko ongoa nik bezala bideojokota gustatzea ona, eta ere kirol gustatzea ezkio. Bai. Igual botartuko nukena, a ber, zazkiola etzai gustatzen, tenisarez eta lucha libre erez, pues, hortaz Formula 1 edo EA Sports Football Club botako nuke. Baina ez precisamente joko hona irutzen zaizkitelako. Gertun geratzen zaizkidean lako. Ez que... Aunque, bueno, saltatu ingo nuke seguramente nik kategoria. Bueno, eta aurrekoa izango zen, simulatzaile honena, estrategiako joku honena, eta hau ja pixkat interesgarriagoa da, naiz eta nik ez duten euki aukerarik jolasteko hauetara, Age of Mythology, mitikoa dako balde batetik, Frostpunken bigarren partia, nire ustez Frostpunk ja kriston jokua zen, pixka jolastu neban, oso erakargarri ditzu jat. Gero Kunitsugami Path of the Goddess ez dut ezagutzen, Capcomen joku hau, Manor Lords, eta gero Unicorn Overlord. Eta, bueno, entzate ezagunak di, kaskenengo hone bentsat. Bai, izan atxe berneko autagai potenti dauzela uste dut, Azkenien ondo irten dala, ez? Bai, nik demoan jolasteko aukeri ukine ban, eta edabideko oso ondo jartzen min orokorrien, da gentien artien beguste da. Dalako Tower Defense-erako bideojokutxuet oso ona, egiz izan. Niri bentset demoa pila guzteaten. Eta gero Unicorn Overlorden, inio den analizis esango nek, irratzaioan. Bai. Eta asko guzteaten. Orduen alde horretetik oso potente, baina gero hori Frostpunk 2 oso ondo urten dela uste dut, naiz eta arazo batzuk eukibazen edo neko politxo bukatu da, eta Age of Mythology be ondo. Gero badakitz Manor Lords, naiz eta publiko oso zabal baten gana, edo bentsete zehatz baten gana jo izen, ez da bela oso ondo urten, arazokaz da bilela, orduen ez dakitz horren inguruko askorik bez, baina segurenik eneban horren alde joko. Neiko, ez dakit zela esan, dien nitxokuak, ez, joku honen ere ustez.
Orduan dauzka jokalari bakoitzak edukiko dago bere kutsuna eta hemen bai egongo da nire ustez Knicksetara jolazteo ze gustatze jat, baina dana diela onak, esaten dut. Niri batek irabaztia, gero bestiak irabaztia jagaizki pentauko, kasu honetan. Bai, berdin. Bai. Jendea botatuko gula bera erabiltzen duna, eta jende asko ez bada inon ibili. Nostalgiatik igual Age of Mythology irabazi ezakela, jende askoren oroitzapenetan daolako, bere garaiko Age of Mythology, baina, aurreko kategoria bezala nik hemen ez dakit zer bozkatu. Nik, ni be Age of Mythology seguramente, zuk esan dozuna gaitik, Naiz eta Frostpunk Big asko erakartzen nagoen bai. Bai, ez da... ikusiko dugu. Ez da eraki garbi bat dagoen kategoria. Ez. Ez guretzat eta ez da prebizio bat iteko nork irabaziko duen. Prebizio horiten nahi, ez zai bat ere erraza irutzen. Bueno, eta ez zaizu bat ere erraza irudituko urrengoa bez, igual. Ze urrengoa da Best Family, family joku taktik onena. Eta kasu honetan hemen, nire ustez, konpetitzaile potentiak, gertatzen dana da, hemen aritzegia bere iritzi batzuk izango dituala. Hemen dago Nintendo, Honda jabe isa, baina badago PlayStationen kandidato hautagai oso potente bat, Astrobot, etorri dana aurten dana apurtzen, eskema guztiak, PlayStationi bere maskota sartzen, mota oso diferente bateko joku bat, eta, hor daukogu niretzat kandidato oso interesantiak. Gero esan dugun bezala, dauzkagu Nintendoko 3, izango esala Princess Peach, Showtime, Super Mario Party, lehen komentatu duguna Jamboree, eta The Legend of Zelda Echoes of Wisdom, hemen Zeldarekin protagonista bezala, eta azkenik The Plucky Squire edo zela da, eskutari ausarta, ez? Bai, Eta, hemen, claro, aritze jolaztu zeban eskutari ausartera, eta ese ban konbentzidu. Orduan hemen ja daukogu pixkat, iritzia moldatuta. A ber, jola zona irutzen zait, baina ez zait irutzen ni naizela bere publikoa. Bere publikorako, nik uste, ez zait okurretzen jola zobea horik egon daitekenik. Igual Minecraft olakoak, zea da, genero ezberdina da Minecraft, hau. Baina zanet, publiko horrentzat ondo etorri daitekena, The Plucky Squire nik uste ondo enkajatzen dula aur txikiengan. Horreako jolaz marabila bada. Eta hori guraso batzuk ez bakizute aur txiki bat bakazute, eta ze jolaz erosi, jolaz guztiz gomendagarria. Hau esanik, nire ustez honena Astrobot. Niretzate kategoria hau neko pari da orokorrien, ez dakitz esan. Ze bai, familian artin jolasteko onena. Vale, The Legend of Zelda benetan aukeratu duzu hau, Astrobot, bakarka jolasteko. Ja, hori ere bai. Ba, pesa proposa iruditzen. Zentzu horretan, familia arteko edo party joku moduen, Mario Party zalantzari pari. Apurrete, alkarregaz jolasteko eta hori zengo zana proposena. Baina, ez dakit, oso aukerak eta ona iruditzen orokorrin. Ja, baina hori zaholtzake multiplayer family, ez? Aurreko indeun bat, mixeatuta familiekin. Hartu beharkoa denuke, kide bat baino gehiago parte hartzea. Hortan, garbi, Super Mario Party Jamboree izan horitzake. Nik, ez nikoa ezatea Wholesome Games, ez dia Wholesome Gamesa, baina zango nuke... Jolaz hau ez eukiko dute, Peggy plus amairu edo horrelako zerbait gehiena. Nik izan nuke horti berako kategoria. Family Play jartzen dugu. Gero kontuz pegiekin, Zelda sartzen baldin modu espata bat, ero Plucky Squire sartzen modu espata bat, igotzen da pila bat. Baina bai, oso edozein, iaia, bentsat lagunduta edozein adinetako jendia jolasteko bezalakoa diela pentsatzen jat. Gure iritzez aparte, guruk uste duzute irabaziko gula. Nik uste Astrobotek irabaziko gula. Igual jendea... Oso zaila hitze jat, Nik esan duten gauza berdin egin golako. Ez pentsatu hainbeste familian zehar ibiltzeko onena zein den, baizik eta jolas hauetatik onena zein den. Eta kontutan euki Astrobot dagola, esan dugu
topean, Bai, Game of the Year bezala aukeratzeko, eta orduan, 90% prentsaren nota baldin bada, eta Game of the Year astrego baldin bada, logikaz, igual botoen zate handi bat horra joango da. Zentzua dauka. Ala eta be, mintzate pertsonak erabiltzaileen aldetik edo, zalantzako iko nitsuan, ze Nintendo asko tiratzen dago, olakotan. Eta ez dakit, Nintendo-tatik zuentzat zeinek irabaziko leuke. Ez zein da honena, esan dozu Family Game bezala Super Mario Party, baina zeinek tiratuko leuke gehiago komunitatea, hiru horretatik. Nik Super Mario Party edo Echoes of the Wisdomen artean daukat duda. Ze Princess Peach Showtime ez deta ingarbi ikuste. Eko joku txarra da, osea, horrek ez da berazko zez. Hori ez da ikuste. Vale. Bai, esan egon mirko hor, dau Nintendo darako, bestela, bueno, besterik barik. Eta The Plague Square azkenean zela geratu da. Osea, aritzen iritzi ez gain, orokorrean. Normala iritzi hona jasoitu. Baina, karo, ez dakiz beste lau jolasak, izan duguna bezala, bat Sony-na eta beste Nintendo-na da, hau da, kriston publiko handi daukate, The Plague Square-ek ez da inbeste jende garaino iritsi. Nez eta hona da, jolasa, baino bere kontra horre jokatu izake. Ez izatea, enpresa supermasibo hauetako batek respaldatu ez. Orduan. Ja, badarela, kriston honetako jokuak, gero guretzat diela pixkat ezaguna, baina orokorrian, orokortasun batean jendeak ez ditxoena ezagutzen. Igual kasu hau izan leiken. Vale, urrengora guaz? Bai, eta hemen bai, borroka jokuak. Diak, a ber, hemen sartzen da nire ustez Dragon Ball Sparking Zero tope, gero Grand Blue Fantasy vs. Racing, Marvel vs. Capcom Fighting Collection Arcade Classics, eta hemen Landerrek ingo dago, seguramente Dragon Ball be gustako jatzu, baina Marvel vs. Capcom hau bai, eta gero dago Multis vs. Eta Tekken 8. Así que ez dakit, esaten dozu. Nik uste Landerrek hori ukeiago lertu dula arcade klasikoen rekopilazioa dalako, ez, Lander? Ez, gure espetan multiversus bat txistingo zen dule, ia ez gatsi dago enor. Hori bai, bueno. Multiversus barriro. Bai, Juan San Pizten gure izen dabe, da ondinoko originala baino txarrago da, oza que... Bai, baina, bueno, ez da konturatu esan, baina ja hori komenta dut bukaera nola, pom. Baina nire ustez egongo da, ez? Marvel vs. Capcom eta Dragon Ballen artean. Tekken 8 egisa esan, ez dut ikusi ez, Argi eta garbi, Buah, ez que hori negatik oso urrin geratzen da. Kategoria guztietatik gutxiena dakiten hau. Bai, eta niri... Bai. Eta hori bolako jokuak, Eta Gran Blue oso ona da, azkenengo bisak oso ondo funtzionua da. Ez dago nuke publiko bati Dragon Ball. Baina ez dakit. Bai, niri Marvel vs. Capcom hori. Egia da, azkenean Arcade Classics die pixka dia nostalgiko entzat, eta igual hori ez dago hainbeste. Bogan. Ba, ikusiko dugu, Orduan atal sorpresa. Ez padozu nahi zuen botua esan edo? Ez que Niteken sortzi, Vale, Tekken 8. Bai. Borroka jogatik ez daukat ideik. Así que, ez dut izute, kategori guztietatik ikusiko ditu netatik, gaur, idea gutxi dena dauketena. Ez que nik uste dut, Dragoi Bolakoak oso ondo funtzionatu da, bela, Eta Fighters zetorren oso fuerte gotetik, bakit ez dela ultramitikoa Tekken bat bezala, baina, eta Tekken 8 ondo funtzionatu da, Bai, eta gaur egun DLC jarratzen dugu, azkenean. Orduan gare... Gero elektronika munduen injerpilloa deko, eta kontrara Dragon Ball Sparking Zero, bai, estrene da, oso injartxo estrene zan, baina ja galdu du injar dana. Eta Dragon Balla da, baina, azkenean joku ona da, bueno, horrek erdizki geratuko da. Vale, oza, Fighters zure ustez obia zen. Ez dantzari parik. Vale. Ez, nik ez dakit, egia da, azkenengo bi urteak oso fuerte gondiela, orduan, borroka jokotan eta... Daukogu Street Fighter oso fuerte bat, daukogu Tekken oso fuerte bat, Mortal Kombat behor... Vale. Bani badozue pasatzen gaurren gora, baita oso politxa, hemen ja aritzek zerbait esango dau, ziur. Eta da RPG, roleko jokuei buruz.
hemen sartzen da gure DLC maitea, Shadow of the Earth 3, gero joku handiak ez, Dragon's Dogma 2, gero dugu Final Fantasy VII Rebirth, Like a Dragon Infinite Wealth, eta Metaphor Refantasio, Atlusen, ez? Aurtengo apostu potente hori. A ver, bota. Nere ustez, onena niretzat, danak ez naiz ibili, kategoria gehienetan ez naiz danetan ibili. Bai, hori. Baina, bueno, Elden of the Ring, Elden Ring Shadow of the Earth da. Hau esanik, DLC batek egon beharko luke ez dakiten garbi hori erantzuten. Gero bai, DLC-a, ez tala kosmetiken DLC bat. Ez, baino, ez dakit, ez dakiten garbi DLC batek, naiz eta, beste jolas oso askoren hainbeteko edukia dauka, Shadow of the Earth. Ez hori izaten jakinda nolako da Elden Ring, ezingo sotzen deitzu Elden Ring 2, baina bada joku batzu nahia. Eta hortutan bada joku batzu nahia, ez? Esaten du, joku bada? Igual bai, ez? Ez dakit. Hori eza Shadow of the Earth 3 ez balitzatik egon, DLC ez behin duzket kontuan hartu erko, entzun dudanatik metaforre fantazio esan nuke. Baina ez dakit. Nik ez to kontolatzen hau, dana gaitik, egisa Dragon Dogma irten aurretik kistonetako sarata zeukala, kistonetako jartzuna, eta gero ez tala inbeste entzun. Eta Final Fantasy gaitik gauza honak entzun die, igual Infinite Wealth ez dute alako gauza honak entzun nik, ez tokala zerikusirik, igual gero oso hona dela. Eta Metaphor Fantasio jaipa ondizia zeukan, ez dakit nola geratu da hori. Hemen igual lagunduko eskulander. Oso ondo urten dire danak Dragon's Dogma piken dute, izen dela azkenien hype asko gonzola da gero dana erori izan. Baina Like a Dragon, Metaphor, Final Fantasy, horrek irurek oso ondo urten dire, naiz eta igual azken erantza luzetu aldi zen, baina bueno, JRPG jokuek askotan pasetan zer da. Eta, klaro, kontu da, dekuz horrek iru jokuek, eta gero Elden Ring, purbet RPG edo JRPG mundutik aldendu eitzen dela, orduen, ez dau kategori justo berien jokatzen bez. Baina, kendute DLC edan edo ez, segurunik Elden Ringek Like a Dragonek baino eduki geisha baldezukin, edo eduki barri geisha, zentsu askotan. Orduen, merezi dugu horregotia, bueno, ez dakitze esan, baina bai, beste hautagai potente bada. Zeinek irabazko da ben? Betikoa. Botan arabera eta kalitateen arabera, suposatxote Elden Ringek, baina metaforrek segurunik mereziukoan garaipen hori bebai. Dabian, zure laguna hartzen da argazkien Elden Ringen. Bueno, behin bakarrik ikusi dut, momentuz. Enaiz bueltau, así que ikusiko dugu. Bai, mesmer, jauna. Bueno, eurrengo kategoria izango zen, akzioko edo aventurako jokurik onena. Hemen dare Astrobot berriro, Prince of Persia The Lost Crown, Silent Hill 2, Star Wars Outlaws, The Legend of Zelda Echoes of Wisdom. Ja, batzuk errepikatzen dela ikusten dugu. Osa, pentsa horretin zure kategori bet, eta Silent Hill 2 eta Zelda bertan sartzen duzu. Hoxe zatea, Joan, hamen dago mix bat dago, espektakular. Silent Hill eta Astrobot bai. Bai. Zer ikusia, eta Silent Hill eta Prince of Persia, zeiten da Silent Hill. Ez dakit. Bueno, eta danak bai, eta pizka eta jarrua. Astrobot plataforma mundu irekia izela izkena, Prince of Persia plataforma, Silent Hill Survival Horror, Star Wars Outlaws mundu irekia, The Legend of Zelda, RPG... Justo, akzioa eta aventura pentsatzen baldin badozu, Silent Hill 2 eta ez jatu burura. Ez que nik uste ez daukatela kategoria bat Survival Horror edo Horror, baina, karo, Silent Hill sartu behar duten baiten, hortaz... Bai, horre, kategorizena salpena sartun dabe puzliek gainditzi, zentsu baten, orduen horregazia, Silent Hill barrura. Silent Hill 2 gehiatu berbazea puzleatik, vamos. Ikusi ez ditugunei buruzko lako nola geratu dien, gutxu gora bera, laburpen bat. Nik uste dut Prince of Persia oso ondo irten zala, ez? Naiz eta gero komunitateak eta... Bueno, ez da ben euki behar zeban indarra, igual. Piskat ustu indala, baina bera jokua, nik gauza beti oso gauza honak entzun ditut jokuari buruz. Bai, jolastu da benari asko guztiak orokorren. Ni behar probatzek edeko eta gogoak egiz esan, A ber,
Resumen azko Star Warsena barraitatik. eskaz. Astrobot ondo, Prince of Persia Bai. ondo, Silent Hill bi ondo, Star Wars Outlaws desastre huts bat, eta The Legend of Zelda ondo zaun nuke. Ez da kristona izan, baina ondo. Bai, ondo. Star Wars hemen egotea ez dut ulertzen oso ondo. Egotia esaten dozu, Nominatuta bezala, ez? nominatuta Ja. egotea. Ja. Baina, bueno, claro, ez que Star Wars da, eta gainera Ubisoften mundurekiko jolaz bada. Orduan. Eta, karo, kontua da, dago gaizki gero konpondu alizateko eguneraketekin? Ero dago hain gaizki ezin dana ez daukana konponbiderik? Esaten edo, Cyberpunken gaizki edo beste gaizki bat. Da. Nik uste da aspergarrese gala da, listo. Nik uste bi dauzkala, Bat aspergarria da, jolaz hona ez da, eduki historia aldetik eta gainera bugak eta ia oso txarrakin atera zen. Bigarren hau konpondu ezakezu. Ia mejoratu ezakezu eta bugak. Baina historio txarra aldin bauka, se acabo. Lan gehiago. Ez que zu pentsezelako arazo dekien, sari honek. Nun, vale, akzinozko da aventurazko kategori sortzen duzu, eta sartu bine bai ala bai, bost joku dizenak, AAA edo enpresan dizenak. Osa, karo, indizek ezin duzu sartu naben. Orduen jaur zabiz eitzen alako autaketa eskaz bat, jokuenaz, ez da joku nahikoa kategoria hau betetzeko. Ez que, arazo pila egiz honek, saria. Baina ez dut ulertzen zatik hemen India ezin duten sartu, eta ero balatro da hon, zean, Game of the Year. Osea, han sartu da ezakezu indie bat, hemen ez sartu beharko zenuke. Star Wars Outlaws partetik, pila bat sartu alitzen, ezken, baina bueno. Nik uste gehiago lander dala, deke Ubisoft etortzen dala eta esaten diola, nire joko bat nubaiten junen berdu. Bueno, Prince of Persia da hor. Bueno, vale. Nire jola joko potolotako bat. Bai. Buke insigniak, baina ze desastre. En fin. No, Ba, ez dakit, nork hemen uste aukera- duzute iraziko ula. Hori da, izenen bat esan, nork uste duzute irabaziko zenuketela, eta nork boskatuko zenukete. Igual irabazi, pues dakit Astrobot, ero zen. Nik Astrobot bi aldiz, ezagun nuke. Bai, seguramente. Silent Hill Ni ere boskatuko zibili. neuke, Baina jokurik horrena dalako ez kategoriko, ez? ja, hori da. Ese hobeto ordezkatzen dagoelako kategoria. Nik uste dut hori sekula ez dela Hori hori da. izango. Baina, eta gero, Prince of Persia, ilusinio ingo zoztan. Egia da, nere estiloa ja ez dela inbeste, delako oso borroka saiak, azeleratuak, oso zentratuta igual borrokan plataformeuan baino gehiago, ikusi dutena gaitik. Baina, bueno, ilusinio egiten du, ez? Horre egotia eta formula pixkate berriro lehengora joatia, hain batian, gustatzen bat. Horrengoa pasatzen gara. Hori da. Bai. Eta bain, akziozko jokurik onena. Eta hemen daukagu Black Myth Wukong, lehenengo aldiz uste eta agertzen dela, ez? Oin arte. Eta bai dauzkagu Stellar Blade, bai, lehenengo aldiz. Eta gero ja dauzkagu errepikatzaileak, Call of Duty Helldivers bi eta Space Marines bi. Stellar Blade jaso zituen kritika pila bat, baina kritika ziren gehiago, ez, estetikoa, pertsonaiari buruz eta pixkatola, bentsanik entzun dituanak. Eta, bueno, gero kandidato fuertia dare. Ezkenian, Orokorren bai. arrarua da bai, hemen gero esakte igual, ez dakit, Elden Ring, Shadow of the Earth igual, ez dakit. Ez que ez dakit. Ja, bueno, ez que ez dakit, baina ez que ja... Bai, ikusi, aurreko kategorian ikusi deun disparitateakin, jegia zan, FIFA gere on laizke, akzioa da hola zen. Ez, bai, ez dut hori, ba. Ez que ze da akzioa, ba. Nik uste Black Myth Wukonek iraziko ula publikoaren botoa seguru, ze txinatik egon goan boto kopuru exageratuakin. Publikoan aberak iraziko du. Bai. Prentzarena irutze zait baita ere. Zerbait berria izan dalako eta zerbait hautzi du. Naiz eta ez izan, ondo atera da, naiz ez da inungo revoluziorik egiten duna, baina zerbait esperotzana, esperotzana zanet, Txinatik datorren lehen joko handia da, eta horre ja bere pixua dauka. Call of Duty ez zait iruditzen, Helldiverso bi eta Warhammer jarreko nituzke biharren koskatean, Wukonen azpitik. Bai. Stellar Blade, hori, polemika eukizuen
protagonista hipersexualizatuta daulako, eta en parte arrakastare horregatik izan du. Así que... Bai, nik ere ez dut zentzuk horren onak, Bai, ez da gala joku txarraz ez, baina Stellar Blade, ez, goraz bera, ez? Baina, bai, Black Mythenak, jente pilloa arakarri deu, batxurik izan guztiak, bezatxurik itxia, baina orokorrin gauza oso onak intendotaz. Eta, bueno, euren alden berda azken finean, neban espero ezer Game Science-en joku honen gaitxik, askotan komente izen dut, alako iruzurre edo izango zala, eta ez da izan horan azkenian, orduen, espero bentzet berak irabaztia. Oso ondo. Eta, bueno, hemendik VR-etara pasatuko ginateke. Eta hemen dauzkagu, bueno, da virtual reality ero augmented, ez? Errealitate areagotua, ero errealitate virtuala. Eta... Bai, ez dakit, entzuten da bizkat zarata bat, Bai. Bai. Nirea zen teatzen de mikroa. Ados. Ez gero nebe dauz hitz egiteko, desmutatu. Igual, bai, apuntatu minutua. Sentitzen dut. Bai. Kontua da hori, VR eta AR, ez? Areagotetako errealitateko jokuetan, badare Arizona Sunshine Remake, Vertigo Gamesena, ematen dago beldurrezko joko bat, ez dut ezagutzen. Asgard's Wrath B, gero Batman Arkham Shadow, Metal Hellsinger VR-an eta Metro Awakening. Bueno, nahiko la joko ilunak, ez? Eta, zait, aventura kuriosuak. Ez dakite ezagutzen dituzuen, jarraitu duzuen, igual aritzek, ez? VR-ekin taibiltzen zelako, pixkat. Aber, entzun detena Batman Arkham Shadows nahiko ondo daula, eta irutu zait horre irabaziko duela. Ni be hori uste dut. Metal Hellsinger jolasean ibilitan hau, baina ez VR-ekoan, eta handia irutzen zaitu, gezkitzet irutzen, baina kurioso irutzen zaitu VR-en hau ateratzea, zeda Doom jolas bat VR-erako ateratzea. Osea, pixat, mareantia izala izki jolasa. Pero Metro Awakening, atera berria da, así que ez dakit ze puntutaraino ondo gezkiago gara. Esan dut emezan, nik uste Batmanek iraziko. Bai, izan dut barik. Uste dute oso ondo urten dela, inuk espera espero horren ondo urteti, eta Batman da, osak berak erungo du. Ze Metro antzadanez, ez da txarra, baina bera arazutxu deko zela, orduen ez dut uste irasko da benik. Oso ondo. Eta horti pasatuko gineke beste kategoria potente batera. Best Mobile Game. Igual guk ez dagoela inbeste erabiltzen, baina mugiko horretako jokorik onena. Eta hemen dago bat AFK Journey, ez dutela ezagutzen, Pokemonen karta joko bat bai, eta gero Balatro inbeste entzun dana, azkenen aldian. Wuthering Waves, Kuro Gamesena, ez dut ezagutzen, eta Senseless Zone Zero. Ikusten da, ez? Oso merkatu asiatikoa orokorrean. Eta, bueno, nire ustez, nire botua Balatontza doia, bentsa nire inguruan gehien entzuten dara galako. Nik ez nuke nire... Oeza esan handa. Baina guzti izado, karo, azkenian jolasten baldin, pistakite, Txinan, Japonen pila bat, eta nik ez dut ezagutzen joku bat, igual irabazten dago errez. Nik uste irabazko dagoela Zenless ekalan dabe, Kriston Arrakazte dukide osoan, gente pila bate jolasten dugu, azkenien joio bersena da, Genshin Impactekoan sortzaileena, eta gente pila erakarri dugu. Egize da Balatro hobi izango dela igual joku moduen, ez dakitz, simplea bai ez da, baina bueno. Ja, baina ez da bera kartzen, ez? Igual. Azke besti izendan pelotazoa, eta gero Wuthering Waves Genshinen klon moduko bat da, arrakazta nahiko txuki da bela uste dut, nik ez da askori jarraitzu, baina jentie badeko atxetik. Eta Pokemonek arrakazta handia izan du. Bai, oin gitzi estrena da lehenko egunetan jente pila eukideo jolasten, orduan ikusko dugu ja arrakazta dekien. Balatro izango da honena, baina Pokemonen ondoan ez da asko karta joku moduen, así que horregatuko da. Nik uste azkeneko 3 horietako batek irabaziko gula. Nork ez da. Bai. Ez nire botua nik Balatro hori eman gotzak, Bero la pixka desberdinena dalako, baina... Ikusiko dugu, a ver. Bai. Ez da bez, nire interesatzen gaten, kategoria bat. Eta gero indietara oin bai, ez? Indietara hemen ja edo zer gauza sartu leiken kategoria hori. Alde batetik daukagu Animal Well, Balatro bera sartzen da hemen, Manor Lords simulazio estrategian ikusi duguna, Pacific Drive eta The Plague Squire, eskutari auserta. Bai, alan dabe esan behar dau, debut indi dela, hau da, lehenko, estudizo barri batek sortu dauen
jokueri zuzendute dauen sariz, ez da? Bai. Ba, nik hemen... Ez dakit. Osea, nik esatekotan ibili naizenetatik The Black Square esango nuke, naiz eta esan deten niretzat ez dan jolaz bat da, baina bakit bere publikoarentzat oso ona irutzen zait. Hori izan da ez dakit balatork ezote duen iraziko. Nik uste igual Animal Wellek irazko dela. Bai, nahi jolaz polita irutu zitziten, baina ez zitziten irutu irabazteko modukoa. Bueno, batak ez bada irabazten, igual bestiak biak irabaziko da bez, pasatzen badugu kategoriaz, esaten doia igual nahaztearen, Animal Well eta Balatro berriro dare indie joko honenaren kategorian, best independent game, eta osatzen da bai Lorelei and the Laser Eyes, asko entzun dana, Neba bai, ez? Da Nomada Studiosena, uste dut Bartzelonakoa diela, okeres baldin manago. Eta hori da, eta UFO 50. Eta ez dakit, hemen gustokoenik daukazuen, edo pentsatzen duzuen batek irabaziko da bela. UFO 50 lehenengo aldi zentzuten dena, beraz. Bai, ni bai. Arraren guzitzeidan horrek irazten. Komete izan dugu irratzaioan, ba. Bai, bueno, Lander. Osea, izenatzat memoria txarra haukat, eta atentzio asko... Iztento bestetara besto jolastu, Lander, baina danak ezagutzen ditut irratzaiotik, ero bentsate gamera ontxitik. Bai. Niri peni modeste ez da bela Nine Souls bertan, ze nahiko kritika una jaso da bezan indie joku da. Eta gero, Lorelei and the Laser Eyes dekogu, dala puzzle joku oso txikitsu eta oso nitxoskoa, baina antzaden ez asko guzti izen da. Horre, hastien argitaratu dabe iargik eta tasiok bidean alizitzu bet, orduen euren kamelu katien ikusteko aukeri deko zuen. Baina, bueno, gero Neba daue bai, oso ondo urten da lantzadan ez, orduan betiko lez ez, indizen kategorize da potentiena, zalantzari parik, eta tanak merezu da irabaztia. Nik uste indartzea ati Balatrok irabaziko. Mejor pelikula extranjera, ez? Da pizkat. Indizena. Esango dugu bai, holako zuzor. Bai. Bueno, eta joaten ga, bizkor, azeleratzen goia, zeia iritsi biaga zierara, poliki. Eta hurrengo kategoria izango zen komunitateari, komunitatearen soporterik onena, ez? O komunitatearen mandakoa. Da, transparentzia alde batetik, erantzutia, eta gero egunerak eta partxeak dana ondo portatzea, ez? Azkenean, enpresa moduan, sortzaile moduan, gauzak ondo egin dituen jokuak izango dirak, ez? Kasu honetan daukagu gure Baldur's Gate 3 maitea, Final Fantasy 14, dala MMORPG oso ondo irten jakona, ez? Azkenean Square. Eta gero daukagu Fortnite Imbatiblia, eta Helldivers 2 eta No Man's Sky. No Man's Sky be, ezaguna baldin bada zehoz egaitik, bat da hasieran eukizeban momentu hori, eta gero nola emandotzan buelta, ez? Badauzka bere historia hori da. Eta ez dakit, ni pertsonalki Baldur's Gate 3 emango dutzat. Hori da nire liburua, ez? Eta hortara etorri naiz. Baina pentsatzen da Fortniteek irabaziko da bela. Bai, nik uste ez, porque Fortniteen publikoak sari ontara gehiena ez dalako sartuko bozkak ematea. Baina, sartuko balira ezingo zinuen geratu. Bai, baina uneko 10 da bakarrik. Bai. Egia. Ez dakit, egia esan... Nik eskola batian itzen do lan eta Fortnite. Nik empate bezala jarriko nituzke Baldur's Gate 3, Helldivers eta No Man's Sky. Baina ez dakit, zeinek ez. A ver. Ni gure Baldur'sek ze badakit eguneraketan potolo pillo atara da bezala, egitze da Final Fantasy 14 adibidez, espantzino pillo jaso da bezala azken urtietan, da jentiri asko guztiak orokorrien. Baina, bueno, horrek ordainpekoa dira orduen, beste kategoria baten sartzeotaz, ez? Bai. Baina Baldur'sek gauza asko ondoen jeuz eta gero ganera hobetzen joan da, ez da, orduen. Bai, eta gainera nola bukatu da pixkat, ez? Esaten, hemen dago zuen tresna bat gauzak eta aldatzeko, eta guia beste gauza batera goia. Hori da, bai. Pum. Politxa izan da. Aipatzeko baitaren, No Man's Sky urte pila diala atera zala, eta oraindik, DLC-ak atera dituzte, baina debaldeko edukia eta mejorak jarretzen dutela sartzen. Eta hori inkreiblea da. Hainbeste urte. Era joko guztiz desberdina da. Bai. Gaur egun. Bueno. Espero bentsa Fortnite ez izatea. A ver. Beste... Eta bueno.
Bai, eta gero, beste ongoing, hau izango zen, doiana aldatuz, ez? Osea, dienak joku zarrak, baina badukenak eguneraketak eta doiaztenak aguantatzen hor pixkat, ez? Hemen, dana dauke zentzuan ere ustez, baina gero Helldivers 2 oso berri bezala geratzen jat. Azkenean dauzko Destinia, Diablo, Final Fantasy eta Fortnite. Eta, bueno, Helldivers. Bai, Nik uste nomaz eskai gehiago enkajatuko lukela Helldiversen tokiek. Igual bai. Nork iraziko duen ez da egite. Igual Destiny kamen, ez da uste nik, orokorrien jentineko posik egon da, DLC-ekaz, pantxinioekaz eta. Ez da egitza azkenekoak zen urten dizen, badakitzi ja amaieran da bizela, beste 3 DLC handi urten bider dizela, lehenko urten da usteot. Eta jentineko posik, baina hori ze edo Final Fantasy zengo ziren, ze Diablo badakitz, azkeneko espantxinioa ez dela larro ondo urten, cosa batzuk ondo, bestatzuk, Eta besteanak, hortxe dauz ez, lehen epatu dugusenak. Bai. Eta aurrera joaten baldin baga, Games for Impact, usto dala aurrengoa, espanago oker, eta izango esan, azkenean ekintza, zerbait pentsamentu sozial bat, ero, ez, idea bat dana aldatzeko, ero daukana mezu bat, ez? Mezu bat munduarekiko, ero gizartearekiko. Eta kasu honetan daukagu Closer the Distance, Indica, Neva, Life is Strange, Double Exposure, Senua Saga Hellblade 2 eta Tales of Kensera, zau. Eta, batzuk ezagunak, beste batzuk ezagutu, eta beste batzuk ez, ez? Nire kasuan lehenengo biak ez ditut ezagutzen, baina, beste guztia bai die, nahiko ezagunak, eta batez be Hellblade 2 hori, edo, Life is Strange be, aspaldi dabil gurean bueltaka. Nik uste hemen iraziko dula, ez mezu honena daukana eta ez ezarre, metzi eta botatzen duenai gehien gustatzen zaiona, 6 hauetatik. Zezkestetik uste, ez da egite, igual, ibili naizen bakarra da, Tales of Kensera zau, baina, ez da egite, mezuan hain gauza... Ez da botatuko mesua gaitin, hori. Kategoria sekula, eta orduan zein izango da, jende gehienari hemen boskatuko da benari, gehien gustatuko jakona. Neba, ongitzi estrene da, bai. Ja, venga, Ez du dizo zagunea mundu osoan, untxe estrena jokuen ikustu torkira asko dela. Ja, ondo. Bueno. Eta gero, Innovation in Accessibility. Indabenak pentsatzen dute teknologikoki ez, jendiari laguntzeko, ero, zela da, irisgarritasuna bermatzeko ez, jokalariengan. Eta hemen dare, ez dakit zehazki segatik, ze hori ikusi biako, nik ez ditut hainbeste ezagutzen jokuak, bentzak kasu honetakoak, eta bat izango zen Call of Duty, Black Ops 6, Diablo 4, Dragon Age The Veilguard, Prince of Persia The Lost Crown, eta Star Wars Outlaws. Ez dakit Dragon Ageen bakarri izango da hau, kategoria hau, baina ez dut uste asko zurrunago iritsiko danik, hartu daren golpiakin. A ber, ezaugarri bat izanik ezagutzen ez detena, ez detena erabiltzen, ezkezin dut botorik eman. Ez dagoet ideia. Bai, baina hemen berdina pertatuko da. Zein da hemen guztietatik jendeak gehiago boskatuko leuken jokua. Hori seguramente izango da, bai. Call of Duty esatzari parik, ez? Dakigu danok, aurrera. Bai. Hori da. Gero dugu beste bat, best performance, azkenean ahots aktoreak, gero baita mugimenduak kapturatzen dituen aktoreak, eta zeintu dien honenak, eta gertzen di hor, bost, ez dakit inork ezagutzen dituzuen hauetako inor, eta nik bez, orduan, ia pasatengo, kategoria, zeia, oso absurdo da. Hemen bai boskatuko dala nire ustez oso aliretzera. Eta gero dugu, zein daukan audio honena. Hemen bai sartzen dira Astrobot, Code, Final Fantasy, Hellblade 2 eta Silent Hill 2. Dana dien nahiko soinuan dependenteak ero... Ni Silent Hill 2 atik ondo entzun de, soinu diseinu hona. Bai, Gero zenuak, mintza Hellblade batek kristona soinua bai zukan. Zenua korti jotzen dugu orduen. Bai, importantia da, bai. Baina bigarrena ez da hain jolas, hainbeste exitu ez duki. Hortaz, horrek pixatu izan duke. Bai. Ez da egit. Vale, gero dugu musika honena eta
eso, kantu originalak eta hori, berriro Astrobot, Final Fantasy, Metaphor Fantasy hemen, Silent Hill B eta Stellar Blade, sartzen dira, Blade. Eta baita die, ez dakit, pentsatzen dut, ez padozu ezagutzen joko, ez duzuela esotuko kantuak, ez? Neri behintzat- Metaforren alde, argita garbi, Hoxe Bai, zaten, Astrobotek Juan, be kanta hona dekoz, soinu- Astrobotek be, kristona dekoz, metafor. nik entzun dut metaforrek oso soinuan dauna daukala. Bai, Seguramente hori izango. Bitu. Oso ondo. Eta gero, arte direkzio onena. Izango zen, beste kategoria bat. Hemen dauzkagu Astrobot, Black Myth Wukong, Shadow of the Earth Tree, Metaphor Fantasio eta Neba berriro. Neba leku askotan dago, kontuz. Eta ez dakit. A ber, iritzi pertsonala, Elden Ring. DLCa ez nukela nahiko egotea esanik, Black Myth Wukong, porque kultura txinatarra superprodukzio handi batera ekarriulako. Ez dena kultura bat bide jokotan asko ikusi izan dena. Niretzat arte atletik, eski hain desberdina die, esaten dut. Ja, hori bai. Elden Ring baten artea brutala pentsatzen gara, baina Neba batena be bai, eta oso desberdina die. Oso subjetiboa da. Nik igual hemen neban eta metaforren aldengo neban, Ze bizek estetika oso berezidekie, batez metaforrek menuetan, eta indabe Menuak eta hori... han sorakeriz hori dena, koherentzi bat mantentzi hor, eta horren besteko usades berdinen artean, hasta keri beda. Horren bizan aldengo neban. Ni hemen Neba boskatuko nuke. Berri irazten du Nebak. Merezi... Ez dakit, bai zerbait... Pues ere, estudio txiki bat horrelako titanai irabaztea. Bai. Eta gero, narratiba honena, hemen dare Final Fantasy, Like a Dragon, Metaphor Fantasio, Hellblade B eta Silent Hill B, eta ez dago adibidez Shadow of the Earth Tree, hemen bai igual ikuste jat zentzu gehiago, nik? Shadow of the Earth Tree narratiba da objetuen deskripzioa letzea, praktikamente. Bueno, baina dago lore eskutu, niri asko gustatzen gat, nola esplikatzen daben Fromek narratiba. Bai, baina hori narratiba ditzen zaio, narratiba okulta deskurritan bezun. Da narratiba japonesa, eren roiora. Ez dakit, ni Silent Hill biza honuke baina ez nago batez egur. Ez da, bai. Baina, karos, berri deina Silent Hillen bian narratiba da, bere garaiko Silent Hill bian narratiba. Remakea izango da, baina historia berdina izaten segitzen du. Bizkarre zurra behintzat. Hortaz, berriz premiatzaren mereziu, ez dakit. A ber, zein irazten da ben, hori zalantzak. Eta gero, zuzendaritza honena, bai, jokoen zuzendaritza honena, Astrobot, Balatro, Berriro Wukong, Shadow of the Earth Tree, Final Fantasy eta Metaphor Fantasio. Esan nahi badozu zein bozkatuko zinuen, zein dan zuentzate irabaziko da bena, eta pasatzen dugu, Titulo tiletuta, bizio kreatibo impresionantena eta innovazio batik Balatro. Esan nuke. Porque beste guztia, más o menos, Astrobot existitzen zen, Black Myth Wukong estilo bai, Elden Ring baita, Final Fantasy bai, Metaphor fantazio estilokoa bau da, persona eta, ez, Lander? Persona estilokoa da jolasa, ez? Bai. Balatro da pixat, orbitatik ateratzen dana. Persona batekin jego, esako horrek irabazti da punto, ez da besterik. Eta azkeneko? Eta azkenengo da, eta ondiena, izango dana, azkenean hau geratuko da idatzita, Wikipedian, eta hau izango esan Game of the Year, goti izen izango da. Hor dare Astrobot, esan dugun bezala, Balatro, Wukong, Shadow of the Earth Tree, Final Fantasy eta Metaphor Fantasio. Nor nahi dezute irabaztea eta nork uste duzute irabaziko gula? Ni ez delezian alde noia, hemen. Baina egia esan, ez da molestatuko, inok irabaztiak, beste inok. Kasu honetan ez dago aurten bat esango nebana, ondo pentsatzen jadanak. Incluso refantasiok irabazten badau, erola, esango neban, bueno. Eta hori izatela jolastu, baina... Bakarrik Elden Ringen jolastu, torrun ezio eta epatu askorik bez. Baina, bi goza pasiko dire, edo boskatzen da bendanak Elden Ringen aldengo dabe, edo esango dabe delezia dela, eta ez da merezidu horregotiko, ez dakizu. Eta hori izaten badabe, zein irabaziko dago? Zure ustez? Ez dakitzek izan. Igual Final Fantasyk, euskalo.
nik uste irabaziko dula Elden Ringek, nahiko nuke irabaztea Astrobotek. Ez zait iruditzen DLC batek egon berko luke. Lehen osan den bezala, DLC-a jolas asko, oso asko hainbeteko edukia dauka, bai. Ez da, kategoria jarriko beharko lukete DLC urteko honena. Arraro iruditzen zaidana da, ikusi da kategoria batzuk ez dauketena zentzuan dirik, egotea eta DLC honena ez. DLC-a dianean gaur egun eguneroko gila denean. Baina, bueno. Bueno, igual bai merezi esatiek ez, nos ikusko dugu zen irabazliek, eta Game Awards... Hori abenduaren 13 benengo bien, gure aldetik, goizaldeko ordu bat erdizetan hasiko zan. Eta betiko ez da bakarrik sari banaketa bat ez, igual geizeun interesetan dazkune da, bertan egongo dizen iragarpenak, bidizoak, trailerrak. Eta, bueno, espero da gauza nahiko interesgarrezek egotie, PlayStation aldetik bai, adibidez PlayStation moten deu urte bukararako eduki pilo da bila prestetan, alde batetik bere PlayStation Showcase aurkezpeneko gola, baina bestalde The Game Awardsetan be nahiko potente torko dela moten dugu, osea, ia zer ikusten dugu. Bai, a ber, ni gehien bat sari banaketa sari gabia baino gehiago inporta zait erakutziko gian trailerratik. Eta berz ikusten dan. Irutzen zaitena erakutsi zaketena da Death Strandingen beste trailer bat, jakin da Mr. Doriton laguna dela Hideo Kojima. Erakutsi dezaketela baita ere agian From Softwareen urrungo trailerraz, baina igual teaserren bat izala izke. Eta handiak bentsatola okurritzen zait. Baina, bueno. Igual Kojiman ODB erakutsiko da barriro. Baita ere, iragarri bien, ez dugu ikusi ezer beren inguruen, baina igual zeu zertxu beste teaserren bat, jauzilik ebe bai. Eta ero, pues, PlayStationen zerbait landarek esan duen bezala. Jar, sumorroa daudela, 30. urte horren naizeteatik Gran Turismo 7an bertzio kapatu bat debaldi aterako dutela, My First Gran Turismo izenako guna. Ez da, igual horrelako zerbait, eta baita ere, eta... bueno, aberze sorpresa dauden. Normalean, azken urtetan egon izan dianeko trailer politak eta, beraz, ematen du, garrantzia hartu duen sari badala, eta publizitatea egiteko nahiko ondo funtzionatzen duen toki bat dala. Así que, gabonetako pari aurreratuek. Ia ba, kauza asko jolasteko eta denbora gutxi. Oin ikusten da. Zure txarrez bai. Hori da. Bueno, eskerrik asko entzuten dozuen guztioi, ia bosketa egiten dozuen, zuen iritziekin, eta gero Game Awardsen ostian ikusiko dugu ze gertatu dan. Eta bueno, hori baino garrantzitsu hau, urte bukaran egongo dire gamer hauntxe sariak barriro, osake hor bai, hor bota zuen botak. Eta zentzu gehiagoekin, ez da? Hori da. Kategoria txungo barik. Guk ez dugu eukiko trailerrik esklusibarik. Igual seiatu gaitezke ez, zeakin, Bethesdarekin... Nei baldin badago inork, ez? Eta hori da, dirutxo bat... Bueno, igual Microsoftek nitzen dezakegu The Elder Scrolls 6an trailerra gurean ateratzeko, baina, bueno, ez da, negoziazio berrezun godien. Hori da. Oso ondo. Azte hona izan, eta datorren astera arte. Agur. Agur, onde bilin, bai.